Kaixo, Mirri! Zer moduz? Zer moduz, motel? Apena! Beti bezain mozolo, beraz, ondo dago gure Mirri. Bire onera etorri aiz, motel. Orain akordatzen hau. Zer? Sagusaroski gaiztorrek akabatu nahi gintuen. Bai, noski. Ondo ateratzeko eta dolkiak egiteko. Baina nik zartako eman diot eta lortu dut behintzati askatzea. Eta txiribiton nola dago txiribiton? Txiribiton. Jo, pelas, vampiro xoko hendik. Horrek esan nahi du, eman dizuedan organo dosia ez dela nahikoa izan txiribiton askatzeko. Beraz, organo gehiago entzun behar du. Josek bereiz organoa. Mirri, bila, gauza bat pentsatzen eri naiz. Esan du, Xagusarroskik, organoa joezkero agian zozotu egin gaitezkela gu. Beraz, txiribiton askatzeko organo gehiago jotzen badut, akaso gu biok mozolotu, zozotu egin gaitezke. Beraz hori ez da sistemarik onena. Zer baite egin beharra zeo? Aizak, eta nuntzeo Xagusarroski? Xagusar? Aurren artean seguruna. Non dago? Xagusar bihurtu dut zoa! Xagusar bihurtu da? Ara, hoi problema, lehen bat eta horrein beste bat. Begira, Mirri, gauza bat egin behar zeugu, gara. Xagusarra denez, gero egingo dugu, konponduko dugu Xagusarrerena. Orain honena izango da, txiribiton askatzea. Eta txiribiton organoarekin askatu ezin dugunez, honena izango da, buruan kolpe haundi bat ematea. Gaztako haundi bat. Bai, bilazak zerbait. Gaztako haundi bat, txiribitonek gazta haundia xukak eta gaztako haundi bi. Bai, horretarako bilazak zerbait, ez daki, sendoa, fuertea. Bai, euritako. Hori da, nik erakarriko dinigana eta nire ondoan dagonean emaiokin, baina nire indar guztiekin. Bai, bi gaztako, bi. Hori da, tira, bilazak zerbait orduan. Mirri, nik erakarriko diat. Txiribiton. Ator, dastatu nire odol gozo osoa. Baina pene mateixiak, begiak itxiko eskiat, pene mateixiak eta... Ator. Begiak itxita ingo Ondo apuntazak, Mirri, tira, azkar Mirri! Emaio, hori da, ondo da! Listo, bat eta bi. Iriki itzake begia, ja? Bat, bi, da iru. Mirri, gaizki abendu! Gaizki? Aixo, estupendamente, Mira. Nork eman dio txirriri? Ojo. Hemen xalaketan, demontre dago. Aixue, nik eman dio seguru? Baina hola, seguru? Zuek ikusi usue? Eta Xagusarroskin eskarri hori hor. Bueno, ezin hori kontatu, Mercedes. Gauza bat egingo du. Begira, zue laguntzen manau zue, ni bakarrik joango nahi Xagusarroskin eskarri horren kontra. Komprame, lagunduko nau zue? Ea, kontatu dezagunden artean bat dieta iru, eba! Kasiko bitxako da lau kontatzea. Berri, Txarrapateko! Iru! Sardina bakalau. Bost eta bostak izeuru, Ea. Mirrikaketan plost! Berriro! Txirri, ezatu! Iskor, egatza pertza, eltzea! Bertza, ze pertza, Mirri? Eltzea, karri! Zertarako behar dukoen pertza, Mirri? Berriz! Hemen zeok pertza, baina zertarako behar duk? Iskor! Mirri, baina ze... Koskaintziak! Mirri! Koskaintziak! Baina, bakarrik harrapatu alduk Xagusarra? Hautxo lagundu inautea. Mirri, tipo balientea izmotel, zorionak, Mirri! Aizak, Mirri. Eta txiribiton? Txiribiton horziak. Txiribiton! Txiribiton! Ea nola dagoen? A ber, Mirri, zerbait egin beharrazegok. Ikusi dugu gaztakoarekin ez dugu ezer lortu. Organoarekin ere ez.
zer egin dezakegu orduan txiribiton askatzeko? Txiribiton askatzeko? Bai. Itxoin. Nik uste badakit. Zer? Sagusarroski! Zer egin behar da txiribiton bere honetara ekartzeko? Ez dizuet sekula santan esango! Txiribiton bere honetara ekartzeko? Espari guzu ezetain zer egin behar da? Sagusar, xalda ingo dugu zuen. Hori da, hori da. Ez, Mirri ez, mesedez. Arra esango dizuet zer egin behar duzuen. Zer? Begira, hartzazue txirribiton. Bai. Eta hartzazue zerraldoan. Zerraldoan sartu. Bai. Eta gero zer? Eta Gero zer? Gero, sakatu botoi gorria. Sakatu botoi gorria, Mirri. Sakatu behar da botoi gorria. Agua, Mirri. Gauza bat pentsatzen ari naiz, eta nola dakigu sagusarroski hau egiten ari zaigula. Txerri nik ez dut sekulak zandan gezurrik ezaten. Txoin, badaki. Zer? Sagusarroski. Baina gezurretan ari basara, eta txiritonik zerbait gertatzen basaio, gerore, sagusar xalda egin genezak, Ai, barkatu egitazue. Arra naztu egin naiz. Barkatu. Ez da botoi gorria. Zein da ba? Botoi berdea da, berdea bai. Botoi berdea? Naskagarri kalamidadea. Emaiok botor berdea. Tira, sakatu botoi berdea. Botoi berdea, ea, denon artean konta esagun. Botoi berdea. Hori da. Eta ez da ezer gertatzen. Zabaldu zerraldoa, Mirri. Utxik dago. Ondo sakatu alduk. Jopela ez lehitza usorziz koska intzida behatzontan. Sakatu berriro ere, baina indarra hundiz, Mirri. Eta honekin ingo diat. Bai, baina berdea. Honekin ingo diat. Tira. Ea, berriro bat ditairu. Txiribito! Txiribiton hemen dugu, oso sorik lehen bezen potolo eta hemen Txiribiton. hipopotamo. Zer? Sagusarra Mirri baliente honek harrapatu dik eta bera bakarrik pertza honetan sartzea lortu dik, Txiribiton! Jan? Tira, nola jango diagu sagusarra, Txiribiton? Ogitartean! Baina gogorre hongo duk? Ez motel. Oio sarra baino gogorragoa. Baina egia esan, zer egingo dugu guk orain sagusar honekin? Aitzak txirri. Irukote honen listo ofiziala, iaiz. Beraz, asmatuzak zerbait horrein zertan. Badakit. Ideia bat eman didak, Mirri. Aurrak, badakizue denok, txirri magiazalea dela, ez da? Eta magiazaleok zer eramaten dugu beti gure boltsikoan? Bonobusa. Ez, hauts magikoak eramaten ditugu. Beraz, hauts magiko hauetatik batzuk botatzen badizkiot. Pertza gainean, eta ondoren hitz magikoak esan. Sagusar, zure bizitza askatzear, egizu egan mundu osoan zehar, eta gure hitzak aldarrikatu. Ez dugu gehiago nahi munduan, ez malko eta ez negar. Txirri ez da mago handia, baina txirri oso pozik dago, gaur ere, gaurko pasadizionetatik, onik atera geralako hiruak. Beraz, onena izango da, hau ospatzea. Eta ospatzeko modurik onena, musikaz, kantuz! Sagusarroski kontea, hori kalamitatea. Hirurok garaitu dugu, oraintxe gaude pakean. La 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 la